Atzo eman zieten. Intsumistatuta negoan, Xabier. Zia nondik jarrita? Ez zegoela, eh? Nik, Joanek, zeru berri bat eta lur berri bat ikusi nituen. Menditik eta erdi lurri baino hobe. Ez zaio gustatzen, eh? Beste txakur. Liskantxo gutxi zegoen zure txapelazpiko errotan, orain deskantxa beharko dezu, inoiz deskantxatzekotan. Gu hobetuko gera kopletan, doinutan ta zortzikotan. Hitza ematen dizugu Patxi, ez egin dudarik hortan, urte luzetan jarraituko do gure Zaldibi bertsotan. Urte luzetan jarraituko do gure Zaldibik bertsotan. Hari eskerrak dakizkigu inguruko hainbat gertaera, inguruko hainbat pasadizo, inguruko bersolarien hainbat eta hainbat berso. Artxan Berri, Patxi Errota edo Lazkao Txiki bera, ez lidake memorian gaur bezala gogoratuko Patxi eta Patxi bezalakoagatik izan ez balitz. Hain justure, horregatik, berso bat ekarri nahi dut nik honea, Patxigatik izan ez balitz, goguan edukiko ez gendukena, bersoaren historian klasiko bat dana, Lazkao Txikiren bersoen artean onenetako bat eta kukuari inoiz kantatu zaion eta seguru asko kantatuko zaion onena. Birigarroa zuhaitzean da, xoxua sasi onduan, gaur goizean eginalean, anari ziran kantuan, kukua berriz zuhaitzik zuhaitz, kuku hemen da. Kukuan kalendario gabe badaki noiz etorri ta noiz joan kukua berriz, zuhaitzik zuhaitz, kuku hemen da kukuan kalendario gabe badaki noiz etorri ta noiz joan. Buru argikoa ta bihotz askekoa, ai Patxi ez zaitugu aise ahaztekoa. Heriok umiltzen du bizkor ustekoa, zure agurrarekin hau zaplastekoa, hartuko zaituztenen poza bestekoa. Hartuko zaituztenen poza bestekoa. Hainbeste aldiz txunditu ninun, Patxi honen iturriak, ur gozo gisa bai zetozkion, bertso zahar eta berriak. Jolas bai bainan beti zainduaz, giza lege oinarriak, edo zeinengan ez daude horren talentu izugarriak, zerbaitegatik hoinbesteraino maite ezin duen herriak. Buru argia memoriona, Seaskaren oparia, eureak kanta, bestenak konta, sarri askotan aria. Nahiz heriotzak eten berri dun, hire berso emaria, ez dik etengo bersoarekin, beti lotu haun aria. Agur hitzaren maitalea eta hitzaren jostalaria, agur hitzaren maitalea eta hitzaren jostalaria. Horra gure Nikola, Eusko guda mutil, ekintza zagoretsu, bihotzetik umil. Horra gure Nikola, Eusko guda mutil, ekintza zagoretsu, Izatil. Arbitan patxetan edo segamailaren peskizan, galdera eten gabeen, hasegarri zinen izan. Bertsolari baino lehenau, euskaldun zentzudun, pentsalari, entzule arretatsu, jakintsu, pertsona nortasundun eta gure herri izatearen lekuko eta maitale benetakoa, memorialista ikearrie. Kontalarie eta kantalarie, sasoi handiko gizona, baserritarra, obreroa, ideal komunistan sinpatizantea, independentista minberatsue. Gizaseme jatorra, lagunartekoa, legea eta gizalegea ederki bereizten zekina. Herritar guzti guztin laun, adiskide eta errespetokoa. Dana esaten hasita, zenbait une eta egoeratan berotu, gixi txartu eta oldartu ere egiten zinena, arrazoimenan mugaino ailatu arte ere bai inoiz. Guardia Zibilek atxilotu eta birrindu arte torturatutare gorrotok ez zintun gainditu. Esperientzi eta bizipen harek hausnarketa hau sorrarazi zizula kontatzen zendun maiz. Nola liteke ordea holakoa, hortainokoa izan gizaki batzun maldadea. Gaztea eta librea beti, baita 80 gehiago urte izanda ere. Aitortza eta deskribapen ohikoegia ez badare, esango genduke gainea anarkista liberal izaera puntu ere bazendula zure euskaldun peton. Urrun xamarretik eta gutxi xamar ezautu zenduen zuek, Zaldibiko gaztek eta gaztetxok, zalantza dakeu, ba ote dakizuen zer, zein eta zenbat galdu dezuen zueke. Hainbat herritarren eta herriko kontu pasadizo leku izen, izen eta ezizenen errelatatzaile paregabea. Ordezkatu ezin leiken artxibategi bizidun bat galdu deu, galdu do Zaldibik. Bertsolari ere bazinen noski. Zure umetako aurreneko bapateko bertso hartatik, jundan asten bertan bertsoz erantzun ziezun Zaldibiko lau gaztei. Nio, enian uste bukatuko nunik, ziozun. Bizitza oso bat bertsolari. Zurekin zuzenen, elkarrekin, estimu handiz, umorez eta penaz, hainbat hitzaspertu eta bizipen konpartitu diteunontzat, zure gure galera honen neurrie zenbatekoa dan jakite hutseke, bildur eta guzti sorrarazten diu. Naizen apurra izendatu zendun zure bizitzako pasarte zatin bilduma liburue. Askoz gehiago zea, Patxi. Handie zea. Umiltasunek handigotu zaitu, Patxi. Eskerrik asko. Besarkada handi bat azkenik. Gora Euskal Herri askea eta euskalduna. Gora Patxi Iraola Garmendia.